Igandea 18, ja notatzen doa seguna, gerotan eketuak gaude, baina tirako gorrotxuko jogu eta aurra zeuko. Lino zen filma tokatzea, pelikula frantsesa, eguna ondo azteko pelikula frantses bat ondo sartzea. Dios! Gaur bi pelikula ikusi dut bakarri momentuz, eta bat esango dizuet dela festivalean ikusi dudan, zinemaldian ikusi dudan pelikularik onena, gehien gustatu zaidana, eta bestea txarrena. Azteko Lino zen pelikula, Luis Garrel zuzendariarena, eta enekoan espektatiba handiek iri, zenekin ez da zertazioan pelikula, baina komedia beltzdun thriller bat da, eta gero arratsaldean, bueno, orain irten berri naiz, Forever pelikula dinamarkarra. Zer esan pelikula honi buruz? Ez da ezer pasatzen. Pelikula familia baten historia da, familia horretako semea hil egiten da, eta pelikula osoa, film osoa horri buruz doa. Ea familia nola egiten duen aurrera, ez zait bate gustatu. Bueno, ondoan nekoan Andrea zurrungak ibili da, orduan... Beno, prentsako gunean nago, eta, bueno, hemen ikusiko dezue, inoiz ikusi ez dezuen gauza bat, noz? Rueda de prentsako zinemaldiko sala, baino inor gabe utxik. Eta, jo, ba, kuriosoa iruditzen zait, ze, jode, hain zenbat aldiz ikusi deun hau telebistatik, o YouTubetik, o zein lekutatik, eta baina hemen egotie, eta inorrez egotea baita, ba jode, ondo dago, noz? Maia hauetan, zenbat jende pasagotea, zenbat aktore, zenbat direktore, zenbat produktore, zenbat jende, eta hementxe. Eta ez dizu esan, atzo gauean Broker, pelikula ikusi nuen printzipen, Hirokazu Koredaren atzeneko filma, hainbat film ekarri ditu zinemaldira zuzendari honek, gustatu altzait, ez. Azkeneko filmak ez daizki gustatzen. Don't Worry Darling, azkeneko filma izan zen, ez zitzaitan gustatu. Broker, atzeneko filma izan zen, ez zait gustatu. Ez dakit, edo oso nekatuta iristen nahi zen, edo zer pasatzen den, baina gaur ea Sorogoyenekin lo hartzen dudan, edo ez, nik usten ez ez. Hasieran lo hartzen hasi naiz pixket, baina gero ja ritmo hartzen jo naiz eta ondo. Pelikula ona da, 2 ordu eta 20 edo irauten du. Pixka laburrago iti ere bazeo, baina, bueno. Egia da, faltan botatzela Sorogoyen zaharra, El Reino eta Que Dios nos perdone pelikulak egiten zituen garaiura. Eta, bueno, Luisa eraren personaia ez dakiko ja bat irasiko duen, baina gertu ibiliko behintzat.